Aritu ginen kantari, zazpi mila lagun adi, kontatu didate hori. Ondoren festa izan genuen, txampain botila ugari. Uste dez zerbait badakidala, baina ez daukat oso argi. Baina ez daukat oso argi. Han ilunben kantatzea, azenolako trantzea, ura dena betetzea. Botila hartu tan astu zendun, aurrea eta atzea. Normala da hori gogorra baita, zortzigarren geratzea, zortzigarren geratzea. Zortzigarrena izanik, kejatzen ez neukan lanik, merezia bainuenik. Baina txampaina nundik tanola, ez daukat garbi oraindik. Etzazu esan gure txampaina zuk ordaindu zenuenik. Zuk ordaindu zenueni. Txampainari zenbat trago, baina oso argi dago, enuen ordaindu klaro. Ni zazpigarren gelditu nintzen, koska txiki bat gorago. Zure aurretik gelditu nintzen, eta oso pozik nago. Eta oso pozik nago. Hainbat berso, hainbat saio, eta txapelari aio. Bueno, zer egingo zaio, zu zazpigarren gelditu eta zatoz irripar karraio. Konformatzea gauza ederra da, behondaizula tokaio, behondaizula tokaio. Baino izan nadin garden, eta esango det hemen, zer pasatu zan nabarmen. Buruz buruko latza izan zen, bibertsolariak lerden. Jon geratu zen bigarren eta Jonek irabazi zuen, Jonek irabazi zuen.